banatzen dugu, bi organikoanak eta bat errefusana. Organikoanak tamaino ezberdinetakoak dira, bat txikixoa, 7 litrokoa, eta hemen izango da etxian organikoa biltzeko, poltsa berezi hauekin, organikoakin kontaktu egiten duenean, usteldu egiten da eta konpostatzeko balio duen poltsa batzuk dira. Orduan poltsa betetzen denean, poltsa hartu, tubo handian sartzen da, eta tubo handia izango litzake, zintzilikatuko duguna, izatean jasateko. Alde hemen errefusa jasoko da bere kubuan, hemen betetzen duzunean, ateratzen duzu eta listo. Eta gero, ontziarinentzako poltsa batzuk banatuko dira, poltsak betetakoan zintzilikatuko dira, eta gero poltsa hauek eskuragarri izango dira herriko komertzioetan. Beraz, bukatzen dianean, herritarrak jungo dira herriko komertzio batzutara eta izango dituzte eskuragarri poltsa berezi batzuk ontziarina zintzilikatu ahal izateko.